ikuspegian Euskal Herrian azkenengo urteotxoetan ari dira aldaketa importante batzuk gertatzen agroekologiaren eta elikadura burujabetzaren bueltan. Aldaketa importanteak batetik gizartean eta kulturan kontsumo ohitura berri batzuk ikusten ari gara, kontsumo taldeak sortu dira franko azkenengo urteotxoetan, nik uste dut gertakari soziologiko inkluso importante baten aurrean gaudela. Aldaketako baitabe, ikuspegi politikotik, ez da, bestelako gizarte egintza baten aldeko eragile politikoetan guztiek praktikamente gaur egun euren agenda politikoan txarkatu daukaten elikadura burujabetzarean eta agroekologiaren aldeko larri hori baita ere, ez da. Eta aldaketako baita ere hezkuntza munduan, ez? Hezkuntza munduan ikusten ari gara, bai Udako Euskal Herriko Unibertsitatearen markoan masterra daukagula, Nafarroako Unibertsitate Publikoan baita ere agroekologia adituak martxan jarri da. Beste ikastaro bat Goa Institutuaren eskutik ere martxan dago, eta inkluso nekazaritzari loturiko ikasketetan agroekologia txertatu da nahiko ondo azken urteotan baita ere. Orduan, hori da pixka kontestua, ez da? Ikuspegi sozial eta politiko eta kultural eta edukatibotik zerbait berria ernetzen ari da. Eta ikusten genuen falta zala, zerbait horretan falta zala hanka ikertzaile bat, unibertsitate munduan. Biak campesinarentzat, mundu mailako baserria mugimenduarentzat oso garrantzitsua izan da azken urteotan mahai gainean jartzea aliantza bat baserritarren eta mundu akademiko unibertsitarioen artean, eta hori ere Euskal Herrian du zaigu. Eta ikerketaren ikuspegitik oso da importantea baserritarren eskura eta herritar laborantza herritarraren eskura jartzea ezagutza. Komerzializatuko ez den ezagutza eta ikerkuntza eta hortaratu. Some concrete motivation. Bueno, eta pixkate jardunaldiaren helburuei eta bilgune izan nahi duen honek edukiko ditu bi atal. Alde batetik goizean ikerketan gabiltzan guztion aurkezpenak, elkar partekatzeko zertan gabiltzan eta elkar ezagutzeko nondikan ari garen agroekologia eta elikadura burujabetza ikertzen. Eta behin elkarrei kontatuta eta elkarrekin entzun da zertan gabiltzan, asmoa litzateke nola ikusten dugun ikerketa eta elikadura burujabetza eta agroekologiaren estrategiaren bidea. Hortaz, talde txikiagotan arratsaldean asmoa da galdera horrei erantzutea, zer nahi dugun ikertu edo zer estrategiak ikusten ditugun ikertu behar ditugula elikadura burujabetzan, eta ze agenda markatu estrategia horiekin aurrera egiteko elkarrekin. Nik helburu orokor bat garbi ikusten dut izan dena hasiera-hasieratik elkartu gaituena jardunaldi hau antolatzera izan dela topagune bat sortzea. Gai honetan ikertzen gabiltzan guztiontzako topagune bat sortzea eta pixkat ordenatzea zertan gabiltzan. Eta beste bigarren helburu bat baita ere ikerketari begirada pragmatiko hori ere ematea, ikerketa soziala izan daitekeena edo, aliantzak sortzea ezinbestekoak ditugulako ikerketa eta nekazaritza sektorearekin benetan elikadura burujabetzari ekiteko etorkizun oparo batean.